Kaixo, Unai Zamoraren ez ni, eta gaurkoan beroketa oso on bat ekartzen zuet. Prest gaude, ba hiru, bi, bat, mugitu etxea. Bale, gaurkoan, makil bat egin egingo dugu, bai, beroketa. Beroketa, muskulo bakoitza berotuko dugu, edo enfokatuta dago, bai, gaurko beroketa. Lehen dugunean, pixka dinamikoa gau bai egin egin dena. Gau, muskulo bakoitza berotuko dugu, bai? Nola izango da? Hamar errepikapen, azkarrak, bai? Hiru segundoko atxerena, eta beste hamar errepikapen, bai? Muskulo guztiak ikutuko dugu. Enborra, bizkarra, pektorala, besaurea, sorbalda, bizepsa, trizepsa, bai? Kuadrizepsa, bikiak, dena ikutuko dugu, bai? Eta, beroketan hau egin eta gero, ja, prestegoen gainateke, ego zein ariketa fisiko egiteko. Venga, preso gode, bairu, pi, bat, astera, guaz. Bale, lehenengo. Kuadrizepsa, estiratuko dugu, bai? Ezen, amarra mago segundo bakarrik. Guazen. Venga. Venga, oso ondo. Bale, aldaketa, beste hankan. Guazen. Oso ondo. Ben, orain horretan, bikiak, bai, berotuko ditugu, nola, hamar errepikapen, egin da, bale, listo, nola, hamar errepikapen, puntietan, bai, jarriz, hamar errepikapen, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar, ba, hiru segundo, bat, bi, hiru, guazen da hiru, bat. Bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar. Bale, oso ondo, hau pixkat azkarra egin gara da, bai? Bestela, osten gira. Bale, orain guan, pixkat estiratuko ditugu abduktoreak. Be, guazen alde baterontz. Be, oso ondo. Aldaketa, guazen bestaldera. Bale, oso ondo, ba, makilarekin hasiko gea, bai? Venga, lehenengoa sorbalda, sorbalda frontala, oroitu, hamar errepikapen, hiru segundo batxena, eta beste hamar errepikapen. Eta azkarrak, bai? Berotzen juteko, prest, hiru, bi, bat, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, se, zazpe, zortze, bederatzi, eta hamar. Venga, bat, bi, hiru, guazen, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpe, zortzi, bederatzi, eta hamar. Bale, oso ondo, latera, da horrein gonan, horrein gonetan, bai? Berdina, hemen, hamar repikapen. Iru segundo eta hamar, bena, iru, pi, bat, bena, guazta, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpe, zortzi, bederatzi, eta hamar. Bena, bat, bi, iru, guazta, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar. Bale, oso ondo aldaketa, prest, bengo, iru, bi, bat, laterala, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar. Bengo, iru segundo, bat, bi, iru, guazen, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar, bale. Oso ondo, gularra bengoan, bai? Horrelatzen dugu eta hemen dik, aurreruntz. Atera, gularra, eta hemen uzkurtu. Prest, ben, iru, bi, bat, guazen, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta hamar, bina bat, bi, iru, guazen, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpe, zortze, bederatzi, eta hamar. Bale, bizeps aregoretan, bai? Kur bizeps, hemen ikan, goruntz. Berdina, hamarrepik apen, iru eta berri hamar. Prest, iru, bi, bat, guazen, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpe, zortze, bederatzi, eta hamar. Bale,
Iru, bi, bat, guazen, bat, bi, iru, lau, bost, seik, zazpi, zortzi, bederatzi, eta amar. Bale, oso ondo. Horrengoan aldera besartuko dugu, bai? Eta besaurea berotzen jungo geha. Nola, berdina, baina aldera bes, bai? Berdina, amar, iru, eta amar. Presaude, bera, guazen, oztu gabe, iru, bi, bat, guazen, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta amar, bale. Bera, iru, bi, bat, guazen, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta amar, bale. Usondo, tricep sabrik honetan, bai? Berdin, berdin, hemendik, gora, bera, gora, berdina. Bera, presko den, guazen, iru, bi, bat, bat, bi. Iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta amar. Bat, bi, iru, guazen, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta amar. Bale, oso ondo, enborra, bai? Guazen alde batera, amar alde bakoitzera, egingo dugu, bai? Nena prest, iru, bi, bat, guazen, bat. La, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta amar. Bale, oso ondo, lepoa, makila uzten dugu, eta lepoa, venga, pixkatxo bat, guazen alde batera. Aldaketa, beste aldera. Bueno, eta ja prest egongo geiateke, ariketa fisiko bat hasteko, bale? Venga, ba. Lau sentadilla besterik ez, venga, guazen, bat, bi, hiru, lau, korri pixkat, korri pixkat, venga, guazen hemen, hamar segundo, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, iru, bi, bat, bale, oso ondo. Bueno, ba, hau izan da guztia, oroitu, mugitu, etxean, eta laizter, polikilo denean ikusiko gara ja, bale? Bueno, ba, espero disfrutatu izatea, eta asko gustatu izatea, bale? Guazen!